kontsumo ohiturak aldatu egin dira azken urteetan, korrika eta presaka bizi gara, eta sarritan ez dugu jaten dugunari erreparatzeko astirik ere izaten. Azkarra eta merkea nahi izaten dugu, osasunarentzat ona ala kaltegarria den axola gabe. Usadioak aldatu egin dira eta bizkarra eman dio apurka-apurka gizarteak lehen sektoreari. Horregatik, lehen ohitura eta baloreak berreskuratzeko beharra ikusten du Gipuzkoako Aldundiak. Elkarren arteko lan hori berreskuratzea. Bientzako, bai sektorearentzako, bai baserritarrentzako eta bai gizartearentzako onuragarria dela uste dut degulako zirkuito motz hauek bultzatzea eta berriro elkarren ezagupen hori berreskuratzea. Geurera itzuli egitasmoaren bitartez, bertako eta garaiko produktuen kontsumoa berreskuratu nahi da. Horretarako lehen pausoa herritarren kontzientzian eragitea da. Herri batek bere buruaren jabe izan nahi baldin badu, nolabait bere elikaduraren jabe izan behar du. Eta elikadura hori hornitzea bertan ekoiztuta hori konsumitzeak izugarrizko garrantzia duela pentsatzen dugu etorkizunari begira. Saltzaile eta eroslearen arteko harremana bermatzen du zuzeneko salmentak. Kasu honetan, ekoizlea bera da saltzailea eta oso onuragarria da hori. Bezeroak hori ere estimatzen du. Guk esatea, jaiotzatik bere etxea eraman arte, gure eskutan ibili da. Etortzen dira batzuk nahi dutela ze propiedade dakate barazki guztiak, ez dakit zer. Ikuspuntu oso desberdinetatik etortzen diala erosketak egitea. Batzuk egiten dute problemarik gabe, beste batzuk nahi dutela jakin, zer osten dutela, bai eskatzen dute nola prestatzen duzu hori. Kanpoan bila aritu gabe bertan ekoitzitakoa saltzea eraginkorragoa da. Urrutitik kilometro asko eginda etortzen den elikagaiak ez dela, hori sistema horrek ez duela iraunkortasunik eta orduan pentsatzen dugu beste reflexiogune bat reflexiora joan behar degula eta hortik landu behar degula gaia. Hausnarketa da gakoa eta horretarako gonbitea egiten du Gipuzkoako Aldundiak. Herritarrok geure ingurua zaintzeko eskumena badugula ulertu behar dugu. Nolabait gizartea ere kontzientziatu behar duela bere esku daukala, erosketa egiten duen bakoitzean bere esku daukala aldaketa horren alde egitea. Ikusten zaio jendeari pixkanaka ari dela baloratzen. Hemengo gauzak guk esaten genuna, zuei esker, zuek guri haragia edo letxuak edo erostei esker, gu posibliko dugu mantendu ingurua. Zelaiak garbilak, mendila ere, garbila. Nire ustez oso importantea dela hemengo produktuak erosi. Ekologikoa edo ez ekologikoa. Laguntzea hemengo baserritarrei, hemengo produktoreei oso importantea dela. Beraien aldetik etorri behar da lehenengo iniziatiba hori. Ze bestela gu lata ematen ibiltziak edo ez du balio. Lehen urratsak eman diren arren asko dago oraindik egiteko. Nire inguruko jendia ikusita eta azokan eta entzuten ditunak ikusita, jendia oso urruti dago garaikoa, bertakoa eta ekologikoa kontsumitzetik. Eta hori zer dan jakitetik ere bai. Orduan, lehenengo hurbiltzeko pausu bezala ez da gaizki iruditzen zat. Badakigu oso simbolikoak direla oraindik, baina hainbat talde, konsumo taldeek osatzen ari dira, baserritar bati nolabait bere segurtasun ematen ari dira, bere bizimodua duina izateko bere lanbidea ziurtatzen ari dira, zuzeneko produktuak eta kalidadezko produktuak garantizatzen dira gainera, iraunkortasuna hor dago. Eta nolabait bideo hortatik hasita dago nolabait pauso batzuk ematen. Hori pixkanaka, ez dugu esango dena konsumo taldeen bitartez izango denik, baina badaude beste kanal batzuk badaude zuzenekoak direnak eta erlazio hori mantentzen dena.